Aukera proiektua orain dela 7 urte jarri genuen martxan gure ikastetxeei digitalizazio prozesuan laguntzeko. Digitalizazio prozesu hori modu koherentean egin zezaten. Gure ikastetxeen ia 100% bat bider bat proiektuak ditu, esan nahi du ikasle bakoitzak bere dispositibo digitala daukala eta klaseak modu digitalean egiten dituela. Gure ikastetxeen 85% gutxi gora bera sare hezkuntza barruan dago, aurkeztu dituzten proiektu berritzaileei esker, eta gure ikastetxeen artean ere askok sarea jaso dituzte digitalizazioan, STEAM kontuetan, proiektu berritzaileekin eta bar. Ikasturte honetan lehenengo aldiz itunpeko ikastetxeak hezkuntza sailak ateratzen duen STEAM deialdira aurkeztu ahal izan gara, 54 proiektu aurkeztu genituen eta horietatik 52 aukeratuak izan dira. Pandemiaren ondorioz ikastetxeetan azelerazioa handia egon da digitalizazioan, baina momentua da Europatik datozen eta hezkuntza sailetik datozen marko berrietara egokitzera. Ikastetxeek hurrengo ikasturterako digitalizazio plan berria egin beharko dute eta horretan lagundu beharko diegu, diagnostikoak, ebaluazioak, ikastetxeetako planak eginez. Horretaz gain irakasleak ere beraien konpetentzia digitala akreditatu beharko dute. Horretarako ere diagnostikoa, formakuntza planak, akreditazioak eta bar egin beharko ditugu. Eta beste zati garrantzitsu bat, STEAM proiektuak ikastetxeetan modu transbertsalean lantzea izango da.